EH Bildu talde parlamentarioaren izenean egunkaria auzian auzipetuekiko elkartasun guztia adierazi nahi dugu. Izan ere, jakin izan dugu egunkaria bere auzi guztietan, bere atal guztietan absoluzioa jaso duela, absoluzioa ez, pentsatzen dugu artxibatu egin behar zala hau kasua. Izan ere, egunkaria itxi, bere zuzendariak atxilotu, torturatu, eta guztio genekiena, hau da, deliturik ez zegoela, orain berretzi da. Berretzi da, baina gure galdera da orain, estatuak egindako kalte horrengatik ze ardura hartuko duen, eta nola jarriko duen erreparazioa bai egunkari berari eta bai bertan egondako auzipetu guztiei. Honekin batera esan behar dugu Euskal Herrian ilegalizazioen zikloa eta atxiloketa politikoen zikloa eta auzi politikoen zikloa amaitu dela eta espero dezagun hau azken episodiotakoa izatea.